Programa emakunden sortu gendun, bain justu, gizonen implikazioan behar hori edatzeko, gizarteari mezu hori zabaltzeko, berdintasuna ezela bakarrik emakumeen kontua baizik eta ere gizonena zela, eta nik esango nuke neurri handi batean mezu hori zabaldu dela gizartean. Feminismoak indar handia hartu du, indar handia, eta gero eta jende gehiago dago horren alde, eta horrek sortu du erreakzio bat. Seguruen hor bazegoen giro hori ez, eta orain azaleratu egin da. Oso potentea da diskurtso populista hori, feminismoak gizonak kaltetzen dituela, gizonen kontrako movimentu bat dela, eta mezu hori hain erakargarria denez, erakundetatik eta hain justu emakundetik alegintzen ari gara pedagogia egiten esan bezala, ez? Eta hau guztia gizonok dugun ardurari apelatuz eta kulpabilizatu gabe ere askotan, ez? Nik uste dut argi dago guk aztertu behar ditugula gure eguneroko jarduerak, sistema zen neurritan aprobetxatu egiten gara horretaz, eta hori argi dago, eta hori zuzendu behar dugu. Baina horrez gainere, azaldu behar dio gizonei, berdintasunak eta feminismoak zer on egiten dion, eta giza garapenean horrek izan dezaken eragina. Eta nik uste dut, berdintasunaren bidea hartzea, feminismoaren bidea hartzea, gizonak gizon osoagoak egiten gaitu, humanoagoak, eta nik uste dut alde horretatik asko daukagula irabazteko. Poterea bardin da ze potere mota izan, politikoa, erlijiosoa, ekonomikoa, badakigun horren esku dago batez ere, ez? Arlo horietan lider nagusiak, oraindik tamalez, gizonak dira batez ere ez. Eta horre ere eragin behar da. Azken finean, aldaketa pertsonala importantea da, baina egiturak eta potere eremuak aldatzen ez badira, ez da nahikoa izango. Baina etorkizunari begira nahi dugu alde batetik modu kuantitatiboan gizon gehiago erakarri, eta beste alde batetik ere modu kualitatiboan ere. Eta bereziki sektore guretzat estrategikoa direnak. Aipatu dugu, gazteak adibidez dira sektore estrategiko bat, mezu positiboen bidez gizona erakartzea, eta gizonen artean dagoen aniztasun hori, edo dibertsitate hori kontuan izatea.